Opela, Markina Xemenen kokatzen dan, okindegi, kafetegi eta gozotegi barri bat da. Negozio barri hau zabaldu dugun leku bardinien, lau generazioetan familiako negozio bat egon da, guga laugarren generazioie, 100 piku urteia da, eta orduen, familiako izaera ekintzaileei jarraipena emonaz, sortu dugu Opela kooperatiba. Egiz esan, momentu gogorrak die honek, baina noz ez da izen momentu gogorra ba, historixan momentu honen zain egotie, guk erabaki dugu aurrera itxie. Eta animatzen dugu jentie, ekintzaile izetera, aprobatzera, horretarako gainera inguru honetan laguntza sare potente badau, laguntzeko prest, eta beraz, animo dan hori.